Elkarrizketan Sara Alonso eta Jon Kas. Etxean bezala. Bai. Zer. Joe. Etxean. Ja, eta etxeko sofa baten moduan, bai. Hori, eta zuen dizka bezala. Bai. Zizu dara hor. Ze moduz, hori. Ondo, topera, osea... Uzi dut aurkezpena egin zentela, herrien, hor, dara grabe. Bai, super politxe izen zen, super familiarra, etxien moduen... Bai, hirugarren diskuak ekarten da, no? Niri, ez dakit, zuri ze pasau jatun, baina... Ez dakit, hirugarren diskuekin beste heldutasun batekin hartzen dozu gauzak, prozesua eta dana, bai. Ez dakit, nino superposik, hirugarren diskuan evoluzioakin. Ez que, azte zan nien probetan, zuri oinatara dauzula leroko diskua, ez? Ez que dana hain berria bai, nik uste batzutan larriko zerixo hartzen dozula gauzak, edo, ez? Bai, ez dakizule, nora jo, askotan eta... Larraiko erabaki. Hori, bai, erabaki behar dut eta singela, eta zer da singela, ez? Zuek horretarako nola egiten duzue? Oso argi deko zube zein dan singela. Niri momentu batzutan, niri gertatzen jatena da, entzuten da askantak, eta depende nola nagoen, depende momentua esaten dut, hau, seguru, honegaz noa a tope, eta gero, beste momentu batzutan esaten duzu, igual, ez zan honena, ez? Eta gero igual, zuretako hori zeleik ezin gela, baina jentian dako ez. Ja, hori ere. Ze hori askotan pasetan da, ez? Zuri guzteta jatzula pilo bat abesti bat, eta igual da jentiari gutxen guzteta jakona. Bastante tipikoa. Bai, bastante tipikoa, ez? Hori. Bueno, porque intimoenak dienak, edo justo konektatzen dozula zeu zerregaz. Bai. A ber, mobidia da nire ustez, jakitia, pixkat, zure proiektua kanpotik ikusten. Osea, ze zu barruen zauzenien, ez dakit zuri hori pasau jatzen, baina barruen zauzenien itxutu itxezara denporia, zain beste egon igualakin bueltak, ez dakit zer, eta aukitzia, behintzat, aunque sea, itxia ariketa hori kanpotik ikusteko gauzak, eta esateko, venga, goiez apur bat gauzak ordenetan, zelan ikusiko dagoen jentiak, ez dakit, zuze puntutan zazoin. Ba, ez dakit, ez? Porque diskoa kaleratu duzu, ja? Bai, hori, kalean dago, eta ez duzu, eta orain zer, ez? Osea... Hombre... Bai, orain gauza pilo bat, ez? Claro. Datoz, baina, nola egon izen, hori hainbeste denbora, hainbar dut, karetu bida, orain da, kalean dagoen bezala, eta ja ezin dute zer egin, ja ezin dute zer ikutu, ez? Claro. Hori, dekozun, eta azten zara pentsetan, eta ez dakit, ni gainera danataz dudaten dut, ez? Orduen gero nau, pentsetan, seguro, eta orden hau, eskitana, portada, eta dena, eta ez dakit. Osea, posik ja dauelako, eta ja inda, baina egia da prozesuaren erdia dela, Ez que hori izan minotzu. Edo hasiera, kasi. Nik taldeko jasakotan esaten dut ziet, a ber, dau superguai, indogoena, sorkuntza prozesua, momentu hori, ez dakiz zer, baina ez tala diskoa kaleratu eta ja, no? Osea, hasi bizare... beste estrategia batzuk eta beste modu batera. Hori, saltzen. Niri pereza gehien ematen doztena hori da, ez? Ja. Bueno, ni pentsadotan hori, ez? Gertatzen jakula, edo? Bai, hombre, zuk ez da izelan gestionauko zuen, baina gure kasuen gu autogestionau egar, eta orduen horre nik uste badauela parte oso gogor bat igerten dauzula igual jendiak ez dozula kasurik itzen, edo geixauk usteta jatzula lekuetara heltzia, ez dauketzulako igual pertsona bat zure onduen laguntzen dutzuna, baina nik imaginatzen dut zuri bereziki lagunduko zuela bigarren parte honetan, edo? Bai, baina ala ere bai deko zu sensazio hori, Askotan gero zoaz, hori, gertatzen guk lan egin dugu irrati baten, eta arazoaz, eta hori beste mundu bat da, igual pentsatzen duzu, edo jendea pentsatzen dau ere, nola irratian lan egin duzun, zuk egingo duzu hemen pase bat. Eta ez da horrela. Ez da horrela, ze irratian lan egin dugun askok kaleratu dugu zerbait, eta gero batzutan funtziona guin dau, beste batzuetan ez. Oso relatiboa da horrekin, eta gero ere nik daukadan sensazioa da, zuk egin aldo zule puntu batera arte, eta gero ja ezin duzula kontroleu. Zan nahi dut,
Vale, zure Instagramean eman aldozu txapa, baina eske zure Instagrama mugatuta dago. Bueno, baina zu kontrolatzen dozu. Heldu dait. Bai, hori bai. Ja. Baina, esan nahi dut, askotan esaten zula, jo, eta nola heldu honetara, eta ez dakit. Osa, baina zuk markaduzu zure buruen objektibo batzuk? Bai, Claro. jo, bai, baina ez dakit, oza, bai eta ez, era berean. Ja. Oza, nire objektiboa zer da, honek funtzionatzea eta kontzertuak emon alizatea. Claro. Ez que hori. Hombre, nire objektibo rollo hemen jai da nik ez eukitea beharra ibiltzeko dituten lekuetara kontzertu bat emateko. Alderantziz Ojalá, izatea. ja, hori opari bada. Claro. Hori da gauza bat inkreiblia. Eta, karo, ni nator gainera, erromeria mundutik, hor oso erraza dela, edo non sartzea ere. Edo deitzen dutzue, edo zuk ere deituta, zer erromeria bat, kajetan dago guztian, komila artean, jendak ezagutzen ditu kantak. Baina, bai gertzen dut diferentzia handie, karo, zoazenean... Ez que oin zerotik hasiko zara zu. Hombre, zerotik hasiko zara, bai. Erromerixak saltzia erresa da, munduanak dakizkia bestianak, ez? Ta erromerixak da, esan hau zu, Bai. badauz askoz be pro hauak diesenak, eta, pues bueno, marketxu hauak diesenak. Bai, beti dago da, bai. Baina beti sartzen da ondo, ez jatzu pentsetan hori? Hori, bai. Nire pentsetan jat, erromerixa bat, igual dutzo, kalidade honeko edo txarra izen. Bueno, a ver... Nik beti pasa dut ondo. Bueno, ja ez dakit, porque gustatzen zait, nik egiten ez nuena ikustea. Orduan... A ver, osea... Nik jotzen ez dituen kantak ikustea, beste erromeria mota batzuk. Ja. Nire orain adibidez, gehien gustatena da, erromeria supertrikitilaria, seguak esken dugun sartzen kasi trikiri. Zuek superteknoak. Bai, gehien beste rollo bat. Orduan ikusten dudanean, tradizionagoak, jodinotak guai. Hori desberdina delako, ez nagoelako ituta. Baina egia da hori, saltzerakoan, enkajetan dauela, eta ez bakarrik enkajetan dauela. Holtzan, ezke ere, jendearen atentzioa bere ganatzea... Super diferente. Oso horreza dut esango, baina horrezagoa da. Karo, eske zuk dituzu, igual jotzen dituzu 30 kanta, balizu, 30 kanta horiek mundu guztiak dakiera. Jonkas. Zu, prestautezaz, karo, nik imaginatzen dut zuretako, ez ni zure lekuan jarrita, Karo, zu badakitzu jenteana jakingo daudela abestidanak, baina eski zure leleoko kontzertuen jenteak ez dau jakin behar zure abestidanak. Literal, bueno, ez da bat bez. Bai. Eta hor imaginetan dut. Bai, izango da Bueno. txokantea. Indozu zer prestatzeko. Bai, a ber, bueno, osea, ja espero dut hori. Vale. Eta esan nahi dut, eta erromerietan ere, askotan jotzen dugu plaza handietan, baina ere tokatzen zaizu hori. Yeah. Kasuri bez ez datzuen egiten. Edo publiko... Publiko gogorrak ere badauz. Ez da ohikoena, baina badauz ere. Yeah. Eta bueno, hori... A ber, ni pentsatzen dut, nire ideia da jendea sartzea, hori, jendeari agintzea gauzak egitea. Rollo, bat, hori mundu guztiak aldaba bestu. Osa, zuk nahi duzuna da pixkat animatzaile musikalan figura mantendu. Bai. Ja. Ez que zu basara hori pixkat. Bai, pilo bat. Ja. Orduen pentsa dut, abesti bakoitzan, osa, idatzi dut, rollo, bale, honetan, egizu hau, tikiti, tukutu, eta. Gero, ikusiko dut, ea funtzionatzen duen. Ja, eske hori proba error, Hori bai, total, baina saiatu naiz, erromerian funtzionatzen zuten gauza batzuk eramatera, eta saiatu hori, jendeak ez dakizkia bestiak, baina egin dezake, edo egin dezake, eta orain. Bai, pixkat animo. Gero, kaso egingo dizute edo ez, oso pesaua naiz. Depende ordua, eske hori ere. Eta non jotzen duzun, zeren ostean, zeren atzean, zuei ere, hori gerriko zen duen. Eske gure kasuen, nik ez dut sentiruten presiño hori de publikoa animau biot. Ja. Nire kasuen, uste dut, goiezela, botaten duela guria, eta jako nahi guztetan, pues, aiako idauz. Baina, bueno, nik egiz esan bitzut, badauketela batzutan, segun ni zelan nauen bebai, badauket egun batzuk esaten dutela, jentiari nahi dutzat konbentziru itxan dauena guai dauela. Porque guri asko guzteta jaku. Eta segun ze publiko dauketzun aurrien, eta baldin bada publiko bat supergeldoa, bueno, ikusten dutzezula, espresio aldetik eta bebai,
ez tozula oso ondo ulertzen zer da bien pasetan, nire jarrera da edo batzutan, eta konturatzen naz, agian igual gehiegi esageratzen dutela gauzak. En plan, atentzioa Bai, dikuteko, porque- ez? Rollo de, Guai, dala esateko, guai dauela, itxan dauela, benetan, nik kasu. Eta, bueno, hori nik uste denporaz ikasi dutela, porque gastatzen duzu energia asko horretan. Eta, simplemente, jazta, zukitzen duzu itxan dozuna. Ni horrekin uste dut, 3. diskuak emonduztela hori. ja, eukitea segurtasun hori, ez? Bai. Egiten duzun horretan. Bueno, segurtasun hori edo esatea, bueno, hor egongo da pertsonan bat, egongo die pertsona asko jakina guztetan edo simplemente dauzela, hor dauzelako zerbeza bat Zerako hartzen. pasaten. Eta jazta, ez dauketzu munduana konbenzidu bian. Ez, baina ni bai badaukadala eta kontzertu guztietan, gertatzen zait. Beti nago oso pendiente publikora. Baina interaktua huitzen dozulako, zuk beti funtziono dozu Bai, holan. baina beti, osea, esken burua dago hor, etengabe. En plan, askotan esaten zula, ezin dut deskonektau. Eta jenteak ez badau erreakzionatzen, Buah, ez jarraitu dut, erreakzionatu arte. undiru itzen zara. Ez, jarraitu dut. Fun, superburugu horra. Ez que, a ber, gainera, esan dut, 3 ordu ditugu hori gertatzeko. Bakarrik gertatu zait, behin, gertatu zitzaidan larrabetxun, ez nuela lortu. Zer, jentia mugitzea. Bai mugitzea, batzuk bai, bazeuden batzuk, ez? Baina nik nahi nuen jendean gantzatzea, porque esaten nuen. Ez gainera, ez que gu ginen kontzertu bakarra orduan, eta plaza nahiko beteta zegoen, ez? Eta esaten nuen, etorri zarie onera, kegia da gero, joder, etorri zara hortara eta zubean zaudenean, pues igual etorri dira geldirik egotera, hori ere ondo dago, ez? Baina, Baina eske hori ez da zure eskutan, klar, ez? ez da honi esku, larrabetxun nintzen pilo bat, ze. Ikusten nuen, eta, dinot, ez que ez die sartzen, oza, zeuden, rollo, aurrean, 3 kuadrilla, en plan, a lo loco, eta beste guztia, paso egiten, eta heldu zan puntu batera, hasi ginela sartzen honek elektronikoa goaz, Bai. eta plaza, usten. Ai, ama, ze gaizki hori. Eta ikusten ari nintzen, eta, wow, Uf, ze gaizki hori. pentsatzen, es que sekula, pero bueno, gertatu bat Eta zaizu. esan inzinun zuk mikrofonotik rollo ez juen Krepatu hemen. nituena, sako. Baina, bueno, beti egiten dut, ez? Agian, batzutan pasatzen naiz, baina bai esan nuen. Rollo, bueno, zer dago bihar, ez? Mundu guztia doala. Zer da txarraua? Porque niri pasau jat honeitako aukera bat. Zer da txarraua? Kontzertuen zier jentia piretia, Bai. kontzertutik, edo kontzertua hastia inobe barik aurrien. Ez dakit. Bigarrena igual, ez? Jo, eske, hori, sentimendu ede, ikusten dozula usten ari dela, ez duzu. Zer nabil egiten gaizki? Bai, eta saiatzen zara doblea moten, eta ez duzu, venga, a ber honegaz, a ber besteagaz, eta nigo horatzen dut, venga, aldatuko dugu el repertoria, hartuko dugu... Momentuan? Zerbait, bai, niri beti noa improvisatzen gero, akatuko naute. Porque, ez aldatu gauzak ordenez, ez? Baina, ari ginen igual, oso elektroniko, ze momentu horretar arte, hasi joan más o menos, horrela. Bai. Eta izan zan, hasi elektronika gaz, tal, dupla, no sekerret. Eta, eski plaza, inoz ez zait pasau. Eta jendea egoan, baina, atoan, ez da. Larrabetzuko Pues peñak. igual, Ez da gure rockeroagoak, o Ja. así. Ez da egit. Baina, bueno, pues jarraitu behar duzu hor. Bai. Bueno, kontzertu bat hastia inobe barik bai, ojo, Bai, baina batzuetan, osea, guri bai gertatu zen zagu, inor barik igual ez, baina oso jende gitzigaz, eta gero ez da gehiago. Osea, niri, Baina inor barik nabil esaten, inor barik plazan. en plan 0-0, Osea, bai, benetan, guri gertatu jakun behin. eta non, esan. Bizkaiko... Ez joateko inor. Bizkaiko herri baten zan,